Zer daukazue esateko? Euskal Herria Gatibuk zerbait esan behar digu. Arratsaldeko 6 eta 50, gaur irailak 18. Haupa Gatibu, aurrera, nahi duzuenean. Esateko ekogune da, itxingo dugule. Nola? Itxingo dugule taldi, Ustera zoaztela? Ustera goizela. 25 urtetan gero, 2025 25 urte ingo dauz taldiek, eta erabaki dugu oso urte hona dela, zenbaki politxe dela, izteko. Baina politxea da ere jarraitzeko. Eta kontzertu bereziak egiteko, eta... Bueno, heldu gara puntu batera, nun erabaki genduen irun artien, sasoi esala 25 urte pasaute gero, deskantzu betartzeko, eta epe bako deskantzu betartzeko, eta porrotekan bitxetako gure dinamikak, bizitzako dinamikak, ez da. Eta, bueno, irureko ginen ados, eta bezan diskusiorik ez zebe. Zerbait naturala izan da, eta nik uste dut era natural batean iztea dela gure bizitzako etapa bat, ez? Eta pena ematen du, egia esan pena handia ematen du honek, baina aldi berean posik gaude eta gogotsu orain falta denarekin, ez? Naturala esaten duzuenean, batek esaten du lehenengo aldiz, ez? Norbaitek esaten du, eta besteok ja ere buruan zenuten orduan, edo... Ales izan zen, Ales horrela begiratzen ari da. Askotan entzuten da, era natural batean, baina batek esan du. Danok heltzen gara apur bat ondorizo bardinetara, zei gauza antzekoa bizitzen dugu, eta desgazti antzekoa da, eta ezkenien normala da. Osa, nik uste dut, 25 urtetan, edonor kurbe desgaztetan dela, ez da? Ez zen ekipo. Eta ondo gauz, osa, oin jarraitxo halko gendun. De hecho, guk jarraitxuko dugu, 2025 urtia maitxu arte, Agentik ez dezela pentsa oin... Gongo dugu azkeneko kontzertue, abandu amairuen. Orduan, hori poliki-poliki esango dugu. Orduan, zeren, segurazki, Gatibu gustatzen zaion Euskal Herritar guztiari buruan galdera horiek etorriko zaizkio, orain, burura etorriko zaizkio. Itxi egingo dugu, baina itxi egingo dugu itxi egingo dugu datorren urtean, itxi egingo dugu noiz, Ales? Definitibo, abenduek amairu 2025. Urrengo urtean. Datorren urtean. Azkeneko kontzertu hori izango da. 25. urte hurrenarekin borobilduta. Alan koizidu da, ez dugu pentseko, alan koizidu da, eta ondo. Erabakia garbia da, agurra benetako da, garbia, ez daukazu inongo zalantzarik. Ez gineateke hemen egongo, Horrelako. Zalantzak aurretik. Demora asko pasatu da, erabakia hartu duzuenetik esan duzuenera? Hombre, hile batzuk bai. Hile batzuk bai. Ia bete gutxi batzuk. Gutxi. Eta lor lasa egin duzue? Bai. Paketaliz. 8 ordu reglamentario. Norbaitek, eutaban egia esan, norbaitek negar egin aldu. Ez? Ez? Bueno, hori banak esango duzu. Oraindik ez. Iritsiko dira malkoak, eta naturalak izango dira. Orduan, azken kontzertua, Gatiburen azken kontzertua 2025ko abenduaren 13an Beken izango da. Agian dagoeneko norbait jakin nahiko luke, naiz eta oraindik urtebete falta den, sarrerak erosi daitezke, noiz erosi ditzakegu, nola izango da hori? Baitu, datorren astelenean irailak 23 goizeko 8:00 gatibu.eus gure webgunean sarrerak salgai egongo dira. Goizeko 8:00. Goizeko 8:00. Astelenean goizeko 8:00 aurrera gatibu.eusen sarrerak salgai izango dira, erronka handia da, Aimar. Bek betetzea, bekera jendea eramatea, beti da... Bek leku oso handize da, eta egon da gauz, eta bete gendun, eta asko kostasan, baina bete gendun, eta erronkie horako izen bida, Gatibu talde handi bat izen da, eta erronka handizetara joan bigara, hori argi dago. Eta jende guztian imetan dut, gure agurrera etortzik. Ze uste dut politxe izango dela, eta laizebe, bai, ez da, Jose, dramatikorik ez dugu posigaos, 25 urte oparoak izen dire. Zerbait berezia izango da, kontzertu hori, ari zarete dagoeneko prestatzen, kontzertu normal bat izango da, gonbidatuak egongo dira, zer aurreratu daiteke. Badakizue zerbait zuek? Oraindik ez. Ez dugu demorarik izan. Ez dugu demorarik izan. Egia da, berezia izango da, hori duda bari. Seguro. Hori horrela izango da. Azkena izatea berezia delako.